gaurkoan Euskal Herrian modan dagoen zinema zuzendariarekin egongo gara. Da, erremontari filma ere zuzendu zuen. Horainik ez dakizu bat da? Irati filma zuzendu zuen. Baina bize, Paul Rijo. Zuk ustezu famatu ezabela? Ez. Zeraitzik ez. Zuri izena entzuten da? Ez dut hori sinistu nahi, zer gustatzen ez dakit. Pelikula bat egiteko edo sortzetik, zer da gehien gusteko batzuna? Nik beti esaten dut, nentzako nire pelikulak exorcismo baten moduak diela. Ez, barrondozkan demonio eta mamu guzti hori, pixat atera eta forma bat eman da, hor, kanpoan utzi eta ja, horrela, libre. Eta noiz ikusi alduzu zeure gure aktore moduen? Egin ditut gauzak, baina ez lagunekin tontakeriak egiten da, gero absurdoak, baina ez, ni nahiago kamera atzera. Zure pelikularen baten agartuko zinean, momentutzuren baten... Igual hiltzen, norbait hiltzen banago, baina igual komedia izango balitz. Zetan fiketan zara aktore baten, zure pelikularako, zure pelikulak izateko aktore batetan? Indarra, beti normalean fisikoa, ze normalean lokatzea bultzatzen ditut, eta nire barbaje izaten dira oso fisikoak eta oso kaineroak hori diote, eta askotan fisikoki indartsu izatea. Horrek ez du izan nahi fuerte edo mazauak edo muskulatuak egon behar diren, baizik eta indartsuak eta bai psikologikoki, bai fisikoki. Ezagutu zaituzten lekuetan, zekite manaiz kalitu funtzaren da nomak zentzua, Paul, edo, esperientzia edo lekurik arraronean inkomoduena, zer izan da? El Valle de los Caídos ondoan dagoen leku hau, el Escorialen. Aurreko duela gutxi joan ginen hor bizitan hortik turismo iluna egiten, eta hor Escorialen taberna batean mutiko bat hori zitzaion, pero es Paul Urquijo, el Ermentario, quiero ver ir a el Escorial, hemen. Edo duk bideozu jarraitzaile. Zenbat zinematan ikusi galiz egingo dugu irati? Gutxi gora bera, oine? Nik uste egun bat aldera hasiko garela, eta gero jendea zinemara joaten den, eta hori handitu egiten den. Espero dugu, emakumeek pisu bat dekien mitologizean. Eta zergaitzik uste duzu historian ez dekila inbesteko garrantzi zen. Mitologizen bai, nabari eta bat, baina historian aldiz kritikizionezkoak handia. Igual mitologian hainbeste potere daukate, igual errealitatean beldurra diegula, izan dietela gizonezkoak eta igual poterea kentzeko beldur horrekin, igual atendu egin dira, eskerrak geroz eta hori gutxiago behar. Pelikularako erabiltzen izan duzun komik izan diraten, segaitzik erabaki zen duen Mari pertsonaitzari justo botere izan bote komik izan emoten dana baino? Niretzako eskaba aukera izugarria zen, justo euskal mitologiari ikusitzen egiten banago, justo euskal mitologiak daukan altxorrik eder eta poteretsuena Mari da, ez? Dala, ama jainkosa preindoeuropear arraren fosil viviente bat, ez? Dauzka, Kristo aurretik 8.000 urte baino lehen Europa zaharrean gurtzen zitzaion jainkosa ama horren aztarna da, ez? Eta niretzako, euskal mitologiak dauan gauzai poteretsuena, eta niretzako hori eta aukera handia zen hau bera gurtzeko pelikula batean. Irati filmen non hork ikusibiko bagan, nor izango za? Nor izango za hori pertsonia? Edo enor. Handuzu esan zuna, errebie, Ez da enaiz bat ere mitomanoak asko horretan. Gustatuko litzerak hori, alik eta jende gehien. Eta zuretzat Irati pelikula dagoen eszenarik honena, ez du bilerren barik? Azken planoa. Eta ez dut egin bestu da, niretzako azken planoa da pelikularen brotxean. Eta anekdotarik barreratzen edo handizena horre errodoainen?
Harrigarriena izan daiteke, saiatu ginela, ia pelikula guztia dago kanpoaldean rodatuta, eta lehenengo zatiak grabatu duen pixat mendi berde horietan, ez? Eta gero pelikularen bigarren zatia dago udazkenean grabatuta, pixat mundu mitologiko horren okasoaren islada horretan, ez? Eta gutxinaka baten gara gero sartzen kobazulotan, da ilutasunean, eta hori. Eta pelikularen esan daiteke, ehuneko hirurogeita esterioreak dira eta gero interioreak kobazulotan. Ez zigun euririk egin, sekulako eguraldia egin zigun rodaje guztian, justo interioretara sartu ginen arte. Horra ziren sekulako zaparra da, eta nire beti diot hori bari jainko zeari zor diogula berak egin zuela pelikula ateratzen. Bat aukeratu bizu, zin aukeratu bizu. Errementarik edo irati? Irati. Errementarik egukizuen bere garaia, eta iratirekin gabitzen. Historia aldetik, argazki aldetik, irudi aldetik, aktore aldetik gara iratik? Hombre, ni ikasten noa, handitzen noa, geroz eta segatzen ez geroz eta gozak hobeago egiten, batean, ez? Niretzako irati hiru aldiz handiagoa da, hiru aldiz konplexuagoa, hiru aldiz sakonagoa ere, eta hau da nire oraingo pelikula, beraz, horrein nire hobeatik. Eta pelikula hondatik, pero lego produzioko handi batetik, zein da eduten dozun esperientzi zen? Igual, kasu honetan naturarekin hainbeste lan egin dugun, saiatu nahi izaten ahalik eta organiko planifikatzera orduan. Errementarin hor genbiltzan errementari ilun horretan, ez da ipuin txikia zen, klaustrofobikoa eta barrokoa ez. Eta nik beti marrazten dut historikoarrak, oso argi daukat nola grabatu nahi dudan plano bakoitza. Baina iratin saiatu nahi izaten pixkat organikoa. Banukan historik guztia marraztuta, baina pixkat utzi naiz inspiratzen leku naturaletara ailegatzerakoan, nondik datorren argia, pixkat politakoa da, ireki dezagun pixkatxo bat arnaztu dezagun, ez? Eta kasu horretan eko nahiz eta pelikula igualdiz handiago izan, eko nahiz igualdiz lasaiago. Baina ez dakita esperientzian edo, baina ere punto organiko horrek nik uste pelikulari bere askatasun bat eta aire bat eman dio. Eskerrik asko. Altxor